Bintzat begiak alaitzeko ikusten jut bineska. Bazen, bintzat saiakera, inbarko dira, hortzen daude, hitz egiten lasai ederrian. Horre, barrezka. Kaixo egunon, bikote, zer muz? Ondo? Ze, ikasten ez? Bai, lekzio hartzen bata bestiare agian, Buruz ikasitakoa eta ikasleak, irakasleak zezatete zuen? Ikasleak. Ze hemen irakasleak gaztiak ere badire. Guapak eta 5 minutu dituzuen egin nola jokatzeko. Bai? Nik lehiakide bat behar dut, edo ez dakit hau elkarrekin, ez dakit? Bai, elkarrekin egingo du, baino... Bai, zu prest, lehiakide lehiatzeko eta zuk fiskala laguntzeko? Bost baietz orduan? Bai. Venga, bost baietz. Bueno, bikote, orduan ja, zuek bilok prest. Gehien bat, zu pres? Bai. Azgeite zen peliki poliki. Ja, bale, nahizik gauza. Ni Julian, zuek? Maier. Maier, kaixo? Apa. Eta zu? Laura. Hombre, ni harrega bezala orduan. Laura eta Maier. Gizu zer dagoen jokoan, ezta? Bai. Pres ja? Azgeite ze, lehenengo ez da normalean oso zaila izaten, A ver. Denbora, ze eraikinera igozen King Kong izen bereko pelikulan. Bai? Ja. Bai, bota arantzuna eta arran ja. Empire State. Geratukut? Bai. Beka. Jarraitu. Ui, ze ikara urtegia batu dira. Lehenengoan, 12 segundu. Oso ondo, ez da denbora asko. Eta botatako erantzuna Empire State, ezta? Bai. Nire herrian errango luketan bezala Empire State. Bai, como el cargable. Bueno, erantzun, zuzena, oso ondo. Etzen bat ere zaila. Txar, ondo. Tori. 20 euro zuretzat, ala erdi banen bartzen. Bai, laguntza baina ordainduta. Bale. Bueno, lehenengo oso erraxa, ez da bat ere zaila. Zai zineten ikasten? Publizitatea, amen. Venga, bigarren galdera. Zein herritan jaio zen Cristobal Valentziaga Jostuna? Getarin. Getaria, geratukut? Bai. Jazta. Joder, aizu, hau bider bat hau oso ondo, Bai. Bi bider bat, 2x1. Amen, Getarin bizi da neska. Bueno, orduan zure neurrira indako galdera, Bai. Orduan ez dugu konprobatu berrikan. Getaria, ezta? Ondo, Getaria, txalotzen alda, Txalotzen alda. Oso ondo. Hola. Bueno, hau, zuri baina. Berak asmatu du, orduan ja ardi banaia. Joder, eta hoi segundu besteik ez. Ja bukatzeko, zema falta zaizue? Bi aste bakarrik. Bi aste eta jazta? Bai, bi aste. Bueno, bi aste hauek falta eta ja dirurikin. Joder. Amaitzen duzet. Venga, urrengo galdera. Nor da, Realeko kapitaina? Ze? Realeko kapitaina nor da? Ariarra, Gipuzkoarra. Galdetikoa naz. Pues galdetu hortik, venga. Realeko kapitaina nor izango te den, galdetu. Barkatu, Realeko kapitaina dakezen egon? Barkatu, Realeko kapitaina dakezen Baina nau ez da galdera zaila. Ez? Futbol taldeko, Realeko... Venga, jaia minutu bat. Ai, ama! Denbora asko altzen ari zaete, hain galdera erraxen erantzuteko. Ja, a ber, bozera maila, nor da bozera maila hemen? Ze? Elustondo. Geratukut? Bai. Bale. Jarri mentxe, zeu bilok bata besteren ondoan. Elustondo. Bai, Realeko jokalaria da. Realeko jokalaria bada. Oen, kapitaina behar non nik. Baina hain tipo jokalari ona, guapua, jatorra. Xabi Prieto! Xabi Prieto, Ez da erantzun zuzena, beraz? 20 euro, Patrikara berrize. Abigat. Minuto bat, 11 segundu, momentuz. 20 euro, besteik ez. Geografia zer moz? Denbora! Nola deitzen zaie Galdakaun jaiotakoei. Galdakaun. A ver, galtuko? Ze galdetu bestela. Galdakaun jaiotakoa. Barkatu, nahi ditzen zaie Nola Galdakaun deitzen zaie? bizirenei. Ez da zaila. Amen, bai, jarruko za. Venga, eski gaina. Barkatu, nahi ditzen zaie Galdakaun biziren. Galdakauztar. Galdakauztarra? Hori da kafetegia, mentxio. Barrun sartu dira. Ja! Ja, a ber, erantzuna. Mozoioak. Eta geratukut? Bai. Torri neska, Laura, jarri mentxo ondoan. Galdakako batek esan ditazek ez dakit. A ber, zer esan dizu? Galdakako jendia. Nola ditzen zaie? Moskoitarrak. Nola? Moskoitarrak. Moskoitarrak. Moskor, de Moskor. Ez. Inoztuk lehen zer esan duzu? Galdakauztarra. Nola? Galdakarra. Lehenengoa? Galdakarra. Galdakos. Galdakoztarra. Galdakostarra edo Galdakarra zu esan duzuna. Ai. Hori zen erantzun zuzena. Neska, beraz, ez duzu asmatu.
Venga, karri bai euroiek, 2 minutu eta 21 segundu, eta, bueno, bainikan denbora ardia ere bainikan ez duz agortu. Beraz, jarraituko dugu lehian, ja suerte dago esaten, horrengo honetan. Venga, ba, denbora, Italiako zein herritan dago Pisako dorrea. Bai, geratukut? Bai. Herria. Herriaren izena. Ziur? Italia, bai. Seuro? Bai. Pisa diote, ba, bai! Oso, ondo, berriz ere 20 euro. Eta krisio garai hori gainditzu duzu ez, asmatu ezkero, ez asmatu ezkero, jala jautzin behar. Beraz, 20 euro eta bainikan bizirik. Oso ondo. A ber, bera, hementxe jendia badago. Beraz, bera, igual hemen egin dugu. Horrela, izaten altzara laguntzen pixkat, bale? Bega, urrengo galdera. Zein ziren Beatles taldeko kideak? Danak? Bai, denak. Paul McCartney? Pues venga, laguntza eskatu. Venga, azkar. Bai? A ber, bihar dut, a ber. John Lennon? Bai? Paul McCartney? Ringo Starr? Eta garatuko dut? Bai. Jazta. Beatles taldea. Pasto gaztia zarete, baina musika ona beti hortzen dago. Bai. A ber, nortzuk? John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr? Bai. Bai. Eta bosgarrena? Eta bosgarrena? Lau dira? Lau ziren, asmatu dute, 20 euro. Oso ondo. Ara betxinetetxo bera, seguro, Amiga. Hori, oso ondo, venga, hori. Guazen, zela ustiko garata. Zer moduze kultura aldetik eta asko irakurtzen alduzue? Fiskat. Bueno, ba, hain demostra hori barko duzue. Denbora, ze liburu idatzi zuen Antoine de Saint-Exupéry idazle frantziarrak 1943an. Antoine de De Saint-Exupéry. De Exupéry. Ba! Venga, ota! Barkatu, ze liburu idatzi zuen Antoine de Saint-Exupéry? El Principito. El Principito. Printzez txikia. A ver. Printzez txikia. A ver, geratukut? Bai. Vale, geratu dut. A ver, zu zer diozu? El Principito. El Principito. Euskeraz nola da? Oi, euskeraz. txikia. Ba bai, Printzez txikia da, oso ondo. Eta beste 20 euro. Hola, xen. Bueno, denbora, 3 minutu eta 34 segundu, agortuta, baina minutu eta piko falta zaizue, 5 minutu horiek agortzeko. Eta Printzez txikia, idazle frantziarrak izenaiko rarua, Antoine de Saint-Exupéry. Bueno, ez dago gaizki. Eta, bueno, zenbat diru momentuz? 60 momentuz. Bueno, 60 euro. Behintzat. Berrogei irabazi, gero dena galdu duzu, hain berriz ere 60. Eta minutu terdi bainika. Bueno, baina horretarako, irabazteko zein behar duzue? Ondo jokatu. Beraz, denbora. Frantziako zenbat tur irabazi zituen Miguel Indurainek. Zenbat Frantziko tur. Barkatu, Frantziako zenbat tur irabazi zituen Miguel Indurainek? Bakizue? Bai, zauro? Venga, Bai, neskak. ja! Bost, denbora, parat. Ja, 4 minuta agortuta. Bost ziur, hor Armstrong dago, zenbat turrekin, Miguel Indurain, Inol, azkena, 1985an. Oen, errankadan, bata bestearen atzetik. Bai, ala da, bost tur, oso ondo. Bueno, bintzat, aizo, futbola ez, baina txirrindularitza, laguntzarekin, bintzat, Bai, oso ondo. Beste 20 euro, oso ondo. Guztira laroi, jarrai ezagun. Presaltza dute urduri lasai, bai. Ja, laroi eurokin ja, alaitasunetan nabai da, gorputzan. Aurpegien nabaitzen da. Ba, ikur ezagun, urrengo galderarekin. Denbora, ze goitizen ez da ezaguna Xavier Pérez Mendizabal. Xavier Pérez. Guztio ezagutzen dugun pertsonaia. Barkatu. Xavier Pérez Mendizabal ez goitizen ez da. Baina nik Maierren erantzuna behar dut. Ja. A ber, erantzuna zin da? Euskitze. Geratuko dut? Bai. Geratuta! Bueno, Pérez Mendizabal. 4 minutu eta 57 segundu. Xavier Pérez Mendizabal. Baina izango te da, Xavier Euskitze. Eta horri eskero 20 euro. Bai? Bai. Bai, ala zen, Xavier Euskitze oso ondo. Hori beste 20 euro. Bueno, Pérez Mendizabal, Xavier, agur bat emendikan, agurtu, Xavier, bi musoman edo. Berari esker bertze 20 euro. Iepa, izan untxa, fiera. Pasakabon, izan untxa. Eta, bueno, 13 segundo falta dia. Venga, otak izate de kaldera erraxa. Bai, jatorra zarete eta lehen duko, ara. Venga, pres. Denbora, ze zuhaitz mota da Gernikako arbola. Aritza. Seguro? Geratukut? Geratuta denbora. Esan dizuet, galdera erraxa.
jatorra guapa zarete eta Gerniko karbola, ze zuaitz mota izango eta. Aritza, inolako zalantzik ez, ziur, Ziur. ba, alaxen da, Efectivo Wonder. Bueno, hori beste 100 euro, holaxe. Eta, bueno, 6 segundo falta eta zenbat diru ja, eunta? Eunda, ez, eunda hogei. Eunta 20 euro. Bueno, ez da bat ere gaizki. Zer moz bandera inguruan eta zer ezagutzen alduzue? Bandera inguruan. Bai? Zaki. Bai? Ikur ezagun. Denbora, zein koloretakoa da Kanadako banderaren ostoa? Gorria. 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 Justo. 5 minutu. Eta, barruan edo? Denbora barruan ola kanpoan? Barruan, Bueno, barruan, bai, barruan. Osta, barruan. Gorrikia koloretakoa da. Bai. Ziur. Bai. Seuro? Eta horri esker beste 20 euro? Bai. Bai, horrela zen, oso ondo. 20 euro txo, mentxe. Bueno, ba, zenbat diru, zia denbora hortuta dago. Eunda berrogei. Eunta 40 euro. Bai. Erdi banaitiko 60. Hori da, bai, ondo. Ez da asko. Ez, baina bueno. Torri, txeko gara hemen, lasai herrian, 280 euro, bueno, kantitatea polita da. Bai, bai. Ze honekin, 60 eurokin, bueno, gauza asko ere giztente, noain, 140 eurokin jabagoitzak, amiga, hori lortzeko nekin jokatuen behar. Eta esan didatenez, ez da erraz izango. Eta hori zareten eronat zenbazen duten paltxikoan. Ez ebez. Bueno, Euro bat. euro bat, Autobusantzako eta listo. horreta, ba, bueltatzen altzea 140 eurokin. Ze, Hor dago kuska. Ez. Ziur, Ez. Jo, ez dakit. bueno, ba, ondo pasatu zuen, Bai. gustora, Oso, bai, bai. eskatzen aldizu eta argezetxo bat, eta nik etxera eramateko. Vale, Bai, oso Venga, ondo. jarri mentxutik, Bai. ze gorra dene, orkeldi zatia, olako bi emakume guapakin eta mentxe,